Argiaren podcastak. Waterlooko gudua abak irabazi zuela uste baduzu, Akenaton Pokemon bat dela pentsatzen baduzu, eta Txirrita Mirriren lagun bat, orduan, oroimen histerikoa podcasta entzun behar duzu. Asteartero argia.eusen. Zuek liatuko sinatekete edo etxartearekin? Ni aurrena lauetatik edo erantzuten edo liatzen. Erantzuten. Lauretatik ez, iruetatik. Testu ingururi gabe? Hori da, hola, abstraktuki. Abstraktuki? Heterosexuala nahi zela kontuen hartuta torri dena? Bai, noski. Ba, orduan bai. Bai? Venga, bai. Tor? Izar. Eni be bai. Eta sortaldekoak irakurritzea gero jota barru. Beranduegi. Oñatiko batzokiko taloak gustoko ditugu. Nik ez dut ulertzen, jenteak esan daunean, ez da gizeinekin liatu naiz, inei esplikau ze hosti egin jozun, zadi liatzia zea liatzia. Hau, txoin, honen inguruan ingo lindu eroa, inoz? Horrela zehatza ez dakit, baina orokorkia giran pizkat bai. Baina, bueno, sakondu. Zu galdetzen badaia zu, aurreko mendira joan nintzen, eta nik badakit zela joaten da mendira. Bai. Lehenko pausua, gero beste da, zutizoaz, ez duzu pino egiten, ez duzu gauza raroik egiten, ez? Baina, ni norbaitekin liatu nintzen, hola, abstraktuk esplikatuta, ez dago aterrizatzea falta zaio, bale, baina zer egin zenuen zehazki. Ja. Nahi duzu... Hori ez da esaten. Osea, detaileak nahi dituzu? Bai, nahi guztien zaizkit detaileak oroar bizitzen. Ja. Eta zu norbaitekin liatu zara, ala? Zehazki zer egin duzu? Hori da. Ta noiz? Ta nola? Bai. Isiltasun hori da, bueno, osea, epaiketa batean... Ez que gaur ikusten zaioa Imarreri beste argitasun bat. Azala. Aurpegian. Dizdira berezi bat, ez? Gazteago, estilo guziluz. Burun eman eta bombilla pizten zitzaizken gauza horiek. Gero ere baseo den beste panpin batzuk ez dakit nola ziren, hilea mozteko aukera ematen zutenak. Ni eukin nuen bat. Bai, hori ere egin diote Kevini. Ez, bueno, hori nik auto egin dut. Hobeto saltzen da. Ez imaz, rapatu egin nitzela, baina ez guztizun. Ez daka lepra. Hola da. Bueno, garrantzitxo... Nik uste nuen, gauzat, Izar, nik pentsatzen nuen hela honzen egin. Ez duzu atera gai horregatik? Ez? Nik hemen ez nator gauza pertsona ninguno berro egitea, nik politika ninguno berro egitea ez dut. Pertsonala politikoa da. Hostia. Ua. Baina hori feministek esaten dute, ez? Baina, izango za aliatu, Nien ez feminista. Aliatua? Liatua bai, ez? Liatua bai. Egia da, hortaz ginen, barkatu. Kevin, eta nun izan txaba? Ze? Nun izan txaba? A ver. Hombre, ya ben irikita, meloia irikita. Ne uste zau, kauzat, ne uste zau violentzia. Ja. Baina ber, zergatik atera duzu gaia. Mila biderreta kontatu dituzu alakoak. Baketzu ze... Agian horregatik, Bai, gauzat, eske, bai, arazo daukat. Eta arazo hone daukat zer ikusia berandu egirekin. Gero eta orekatu dago egon, nire aportatzeko kapazitatea berandu egin, grafikan, bera doa. Bai? Bai. Geroz eta orekatuago egon. Bai, geroz eta orekatuago, nik hemen gero eta gauza eskazago galditu eta aportatu nahi ustez. Bai, Ja, ez dako zunean dramarik edo arazo existentzialik, hemen... Ba, ez, igual, hasi nahi zinen praktikatzen autozaintza, ez? Eta publikoki zer esan, talako gauzak. Onja... Ez dugu formalizatu, baina beti egon da atal potolo bat. Berandu egin, Kevin. Bai, eta... Igual gure sekzio bakarra izan da. Teo Mendian, Kevin... Kastadoetan. Zinemaldian... Baina, fijatu zaite, azken aldian atal hori oso flojo dagoela. Eta kontzienteki izan dako zehoz izan da. Ez, kontzienteki ez, inkontzienteki. Nik gauzak inkonsientek egiten ditut. Baina lasai, beti dago berriro horri heltzeko aukerarik, eta hain zuzen ere, saio hontan, komentatu genezake,
jaz bakarrik zinema aktore dizdiratxua zarela, zure azala bezala, txortan egin gero, baizik eta... A ver, ez moztu, serio. A ver, nire ustez... Aldizkari baten agertu dela. Nire ustez... Lau horriko, bost horriko aldizkari... Osea, elkarrizketa... Mardul baten. Bost horri. Elkarrizketa berari bakarrik. Ez pentsa kolektiboan eta hori, ez? Bai, berari, mendaukat. Miren, ametxe 2.0 eginda. Bat 2.0. Ez kendu genion. Gero beste amets atorra guazalakoan gurekin. Ja. Iba, behitu, banekien, baina, ja neukan ideia eginda, tema hau hasi zuketarako zenuela. Pues ez, tornerrekateko du. Hor dakala aldizkaria, azpimarratuta. Ez azpimarratuta, ez jarri ditut bi hola... Ikasi duzu? Lekzioak ikasi duzu? Ez, berriz irakurri barra daukat, zer... Ez da zuze ulertu? Bai, bueno, famatua izatea asko gustatzen zaizula. Bai? Ze, geizki hori? Ez ondo. Ondo? Igual, barkatu, baina hau esplikatzeko igual Oskarreri... Bai, Oscar. Badago aldizkari bat, argia daukala izena, astekaria da, astean behin irtetzen da, eta bertan egin diate elkarrizketa. Bale, Oskar? Bai, normalean. Gainera, kolegeoan. Elkarrizketa potenteena, astero jaten da elkarrizketa potente bat, o luzera aldetik behintzat, pertsonaia bati egina. Erderaz, kasu enten hobeto behatzen da. Un personaje. Personajea. Personaji bati, eta kasu honetan, normalen gerra zibilan haitutako... Askotan bai, ez? Bai, andareño, irakasle... Zaldiero, egiten duenean, ez? Mielek. Bai, ja, bueno, amets bat, 2.0, bestelako jendea, bai, 2.0. Danele, sarri arte... Danelek ere bestelako. Igual gente internacionala eta bai. Bai, hostia, Danela guapo. Femiak asko. Bai, ametxenak oso gertuko urbileko elkarrizketa, bai. Normalean Nafarrokoak eta kultura mundukoak, eta gero, Kultura mundukoa bai, Nafarra ez kasu honetan, baina Aimar hori bezala. Ni kultura mundukoa konsideratzen duzu? Esoterismorik gabe irautzarik ez. Hemen egon azpi... Jarri egin didate, osea... Zara, dos, zure hitzekin? Nik hori hitz hori nik ez dut asmatu. Hori beak asmatu. Bai, Bai. Esoterismoa... Baina oso guapa hau neustez. Bakarrik esoterismoa agertzen da, nun baiten? Nik uste baietz irakurri daitela nun baiten, no ez galdetu nun, baina... Eta titular nagusia, hartaldekeria eta anti-hartaldekeria, dependentzia bera dira. Bitu, orain tornerrek etxein dut, hemen nago uinen zehari begira. Hostia, orain nago itxatxia mikroari. Ez eskatu entzule maiteok, tornerrek etxeiten dunean mundua apaldu egiten da. Ez bauzu entzuten. Baina mikrofonuana da. Ez arazu. Baietz, niri ondara bisaio gertatu zitzaidan. Baina aldatu dio mikrofonos. Baina lekuz ez, espazioa berda. Bai. Kablea marauna honetatik ezkerrea gaizki. Eskuinera ondo. Izar daukazu, torrekiko empatia gaitasun larrei gondia. Ez que ondala bisaio ni izan nintzen, bera. Sufritu du gauza bera. Hori da. Claro. Zuk zero. Zapalkuntza bikoitza eta... Bueno, eta elkarrizketa lehitu ezu. Zure burua ikusi dezu eta... Ez dut ikusi ondian. Behitu hartu nahi dezu. Ja, ez soñez. Lehenbiziko foto hau nun. Bai, ikusten abeil, bai. Lehenbizikoa izango da, etxanda gertzen dena, errazki nagusian. Nun da. Hemen justo, zarautzen. Bai. Bai, egiten dut hori, behiz gaindiko ikusmena. Hori da, hor dago parke bat. Honena hor kanitxo bat agertzen da latzen. Bai, erdi moztuak. Honena, perropata da bat. Eta aldugu ireki parentesia erzen moduz doa zen zure ikastaroak, begi ikastaroak. Ez Kevinen atalean gaude, hondik, Hori, abertze ze niveletan zaude. Ze modu zaude, Kevin? Ze niveletan. Zer ikasi dozu ikusten ja. Horrekoan ebili nintzen eskua jarri umen liburu baten, ez? Marrazkiak. Eta liburu itxita. Baina nik eskua barruan jarri, eta asmatzen abertzea hartzen zen marrazkian. Ta? Bastante ondo. Bai, igual. Pertsona bat. Eta da gaztea, eta holako detaileak eta asmatu. O beste baten, mai bat dago. Mai bat, txuria, eta enun asmatu zen alfombra, baina, bueno, antzerako, osea, ze? Hori, balekoa da? Bai, bueno. Txuria zan? Bere maian, bai. Argia hola, bai, bex, bai.
Ez objektu ez kolore, ez duen asmau. Nik ez du sinisten hortan, ez? Baina, ne ematen didan tipak bai, sinistu egiten du. Eta nik esan dit, bai, oza, ez da gusten, asertatu egiten duzula, hori esan dit. Nik ere naiz da asertatu ez du sinisten. Osea, pagatzen duzu saio bakoitza 100 euro eta ez duzu sinisten hortan. Bai, oin hasi naiz, oso blokeatuta nagoen enuelako sinisten, ez? Eta oin hasi naiz, ja hori pixka blokeatu egin dut, zela desblokeatu dut. Bai, ez dut pentsatzen, sinistu, egiten dut egin beharrekoa, egin. Eta oin etxeko lanak hasi naiz eguneo egiten, eguneo ordu bete etxeko lanekin. Antifasa jarri eta ipuinak irakurri eta hola. Osea, ja sekta ez duzu kuestionatzen. Ez, zatik, kuestionatzen badut ez du funtzionatzen. Sektek. Zu azten bat sekta bat funtzionatzen, baina, da izan sekta edo mugimendu sozialista. Zu sartzen zara barruan, azten bat dana kuestionatzen segiten duzu hor. Fuera. Ja, zentua du, bai. Zu ere tentatuta zeuden, ez? Bai, hau da nire kobaia. Osea, depende nola teatzen da Kevin. A ber, nik zure kasuan enintzen joango zu, nik behalduko nituen umiak. Umiak. Bueno, nik eraman barko ditut. Ja. Bakarrik ez da. Ja, behin junda. Ez dakit. Ni behin joan nintzen klasea esan nuen hau, eta justo sartu horretik esan ziren, torre. Eta aurreko saioan zeuden bi tipa, bat 8 urte eta beste bat 10 gutxi gora bera, eta biak antifasarekin xakean jolasten. Hoi esan nuen? Igual esan nuen? Igual bai. Hori latza da. Eta? Ez dira zertan? Xakean jolasten, biak antifasarekin. Biak antifasa jarretan. Hori da. Normal. Normal. Segiten du horrek begiak agerian. Izango zuten, ez? Bai, ez da. Ja, nik eta zantzu gehiago jasotzen ari naiz superheroien rollo hortan sinisteko gari irakurriet. Punto hori biali dioz, punto txurfista da. Eta gian mundu horretan baliogarra egingo zaiolakoan. Punto da, por cierto, Oscar, punto da berendu diren lehen hanka, bostetatik, ez? Garren hanka esatea gezkido. Ja esan dago, baina bueno. Eta Bitomir Maričić, izango da kroata bat, urpekaria, eta 40 palo dazka, 40 urte, eta urpekaria da, eta apurtu du, azte honetan, urazpian denbora gehien manduen pertsona bentsat erregistrauta. Bakizu zen bat egon dan? Venga, bota. 13 minutu. 13 minutu, Kevin? 5 minutu. 5 minutu. Gehiago. 25. 29 minutu. Ostras. Bai, hau posiblea. Eta 3 segundo. Eta 3 segundo, gaina. Eta 3 segundo. Azken 3 esango zuten. Bederatzi borobil ez egitearren esango zuten. Hostia, ordu erdia ez un lortu. Haze paketea. Aurreko horrekorra zegoen 3 minutu edo lau gutxio. Hori, a ber. Arnaz hartu gabe. Arnazek hartu gabe urazpian, piztina baten. Eta tipa jartzen da, jogan postura mitikoa hankak urtza duta. Bai. Hola. Bueno. Ni superheroien maila ez badago hortik hartu. Eta urteetze askotan zele urtetzen da, en plan... Hola o normal? Ez ikusi gero atera denean, eta bai hartzen duela arnaza, baina ez... Igual, Kevin planteu barko ez olako kapazidade bereziak dauzkan jende bat elkartuzuk zure ikastaro horietako baten mundua konkistatzea jun, eta horrelako zerbait. Ja, kizten armada hain, ez? Topaketa kamuflatu batzuk, ezagin nola deitu. Eta horrela mundu aldatu. Olako jendea, honeko ordu erdi urazpian, zuk iuntasunean ikusi. Beste batek, ostia. Bai. Bai, badago jentea esan duela, norbera aldatu eta horrela aldatzen da mundua. Hori jente badago, ez? Orduan, bueno, hildo horrekin bat egin eskedoa. Nibe, ardunaldi jakin... Zeinena? Zue lagunena? Zue laguna? Esaten dute ardunaldian, usaimena egiten dela areagotu. Bai. Eta horrekoan, bikoteak egin zuen txokolatea erateko etxean, eta ni kotxean nengoela, oraindik kalera irten gabe, kotxetik usaindu nuen txokolate usaina. Bai, zea. Eta gero, klaro, kotxetik irten, kalea pasatu eta etxera sartu, eta zan nion txokolatea egin duzu, eta bai. Bai, zea, hori beste zozor da, Jode, aurdun jartzen zarenean, ondion askoz gehiago izango, kapazide hori. Bai. Agian Bitomir Maričić hau ere aurdun zegoen, eta ez dakit. Eta zuzaimena beharrean, pues, birika postu zaizkio. Por cierto, zela doa zube zaiakerak? Oraindik dauzkat 10 hilabete. Ginekologoak esan zidan, urte betean ez baduzu lortzen aurdun geratzea, etorri.
Eta ze egiten duzu aurdun gehatzeko? Ba, obulaiken zabitzenean, edo uste dozunean obulaiken zabitzela, txortan nin. Egun horreitan, más o menos. Oso esplizito izan da, liatu egiten da. Ostia, ni neukan gai bat hemen, oinati txokolatea eta aurdun gelditzearen saiakera lotzen zituen gai bat, tio. Ostras, joe. Bai. Qué fuerte. Leitzen hain nintzen novela baten arira, sonatzei zuei Ibon Martín, misteriozko novela beltzak eta idazte ditunak, oain azkena atera duna badakizue. Bai. Oinatikoa. Bai. Historia badakizue. Irakurri leitu ezue. Ez. Lehenengo biktima zein dan eta horrela. Aurdun gelditu nahi duen emakume batek eta sandaili da hor baseliza bat edo hor eta horko aska bat omen da aska bat eta garai batean hor murgiltzen ziren emakumeak. Norbait eskatzeko aurdun gelditzeko eta hori akatzen dute. Norbaiti? Eta gero txokolatearen azan, antzan ez oinatin oso produktu tipikoa dalako. Hor ikusten da, tipo ertzain bat edo txokolatea erostea juten da, eta bai eske oinatin asko dakigu txokolatea. Orduan hortxe gaina. Oinala 60 urte 7 fabrika zuen, txokolate fabrika. Zu baikitzu historia, ez? Txokolateena. Zergatik den garrantzitsua txokolate oinatin. Bai, kolonialismoa egin zerrekusia duka, ez? Eta farmaziekin bai. Oso gauza txungua dana. Bai, uste dut, farmakoen printzipio aktiboak ikesiala nahaztu txokolatearekin, oza, zilo pilulak egiteko edo... Gozoago sartu zeitez. Hombre, hartu beharrean hautsa, ez? Oza, claro, printzipio aktiboak ezkinen dira igual bi hauts, ez? Ba, hori bi hauts horiek nahaztu txokolatezko pastilla bat egin, estilo pastillote. Da kolonialismoa? Kakaoa ekartzen zen, bai, Venezuelatik izan eke? Bai. Eta unibertsitatea zagoelako, eta unibertsitatea medizina irakosten zelako. Eta zen unibertsitate bakarra Euskal Herrikoa egon dena. Hori ere, kolonialismo, bueno, ez. Unibertsitate hori egin zuen, igual ez dago kolonialismoak egin zeguzik, inquisidore batek. Baina hori izan dugu aurretik. Bai, hori izan, errege... Rodrigo Mercado de Zuadola. Hori da. Erregerriña katolikoen kontadorea edola, ez? Ta lapurtu zietenean judutarrei eta hola dirua bota zituztenen, pues... Dirua beak... Zakura, oinatira. Eta orduan judutarren diruarekin dago egin da unibertsitatea. Eta unibertsitatearen gatik gero daude hainbeste txokolate fabrika. Orduan, erlazionateik judutartasuna txokolate fabrikekin zuzenean erlazionatuta. Israel gehiago handitzen edo datzen azten denean, bakigu noraino heldu daitezken. Aitzaki badute. Gaur egun bakarra geratzen da fabrika, Txokolate fabrika. Bai, Natra, lehen zahor zena. Gogartzen zarete zahorren pralinearekin. Zerekin? Praline. Praline? Pralinea, bai, hori da. Eta baita pasta, bomboiak, Beatriz bomboiak. Zan kaxa bat, Beatriz izeneko. Izango zan erreginan bato. Igual, eta zean behar nuen, eta gaur egun, fabrika horrek egiten ditu uste dut, lehen bintzat, Ikearako txokolatinak. Jartzen dituzten horiek de origen suizo, oinatin egin dago. Kolonialismotik Ikea da, Ez, goiena ez da la Suiza del País Vasco, Euskal Herriko Suiza. Bai? Horregatik garriko zuten, bai, Suiza. Dena, aka? Dena. Usako, Suizako lakuk, eta... Oinati beditzen diote Toledo Baska. Joder. Eta Kuba txiki bai. Kuba txiki bai? Oso internazionala, Dena ezin da, Suiza eta Kuba txiki batera esango diozu zertan. Toledo zatik. Polita dalako, supostan. Ja, osea, palazio. Horre gitxuak eta... Lengo, galtzada. Osa, gauza politetan pentsatzen hasi, eta Toledo, esatezu. Historikoak. Gazteluak eta armadurak eta... Ja. Bai, zu justo. Txokolate denda museotxoak edo jarraitzen du hor kale negocian, o erdian behintzat? Txokolate isia. Zu izan zara turista? Momenturen baten oinatin? Bai. Ni txokolatea erostea jo nintzen. O ikustea, nola itezuten, no zertzan hori denda, txikitoa zan, Bai, ez da. Baina panelak eta hola zeuzkan, esplikatzen zizkizun gauza. Ezke guz, zela ez garen turistak, ez da gauza horrik ez du kasu. Gero ez ditugu atalik, Kevin atala itxi eta oinatiko atalari eutxi, klasiko bat. Ja, Kevinena ez dugu itxi, hau zen parentesia, ez? Bueno, baina demagun itxi egin dugula. Berak bai itxi dula, uste. Bai? Bitu, ikusi? Bale. Ikusi. Bueno, nahi duenak, Kevinek ze pentsatzen duen... Hori da. Ikusi, eta irakurri? Bai.
Argiaren azken aurreko zenbakia. Azalean dao lingua baskonum, primitia, liburuei buruzkoak, eta gero barruan beste historiko bat. Arraziango zen, claro, hau dena, barkatuko diazue, promo pizkat, baina hau dena egiten dugu, argia bat, iruz babesten duten, milaka jende onari esker. Adibidez, izar bat. Izar bat. Ni bat, eta zu ez, Aimar. Zeharka bai. Ostia, aurreko nesantzien argiako arpidedun batek berriro sartzen baga legazpide urnietakin gu entzun, ez utzi arpidetza utzi, gu entzutari lagako diola. Abai, Pikatu. Legazpide urnieta, eske, claro. Zango gero jende gehiago zeon da galdetu barnean zer gain papa, eta ja, elkarrezketa beste nunbaitetio jozun da... Ez, nik horrekatu dezaket hori pixka bat. Bai. Beste batzuk izartzen. Lenguzuak ditut, legazpin. Ja. Eta bat majua. Eguneko zenbat? Zenbat lenguzutik handa bat, majua? Eguneko 33. Eguneko 33, ondo. Nik ere lenguzuak ditut. Legazpin? Bai. Zenbat majuak? Danak. Bueno... Ez benetan. Nik ere bai, eta birekin igual azken 20 urtetan ez nuen zengo kasualidad, ez. Nola doala nahi duzue, zure lagunak entzuteri ustea, ez? Ez zara bakarra ez daukana lenguzurik legazpin. Nik ez dakat ezer legazpin. Eta zan, Euskal Herrikoaren gehiengoare ez dakala ezer, ez da txikimendu. Eta urnietan? Eta urnieta, bueno, mesedez. Hor bai ezer. Jendeak ez dakiztan ondagoen. Hori esan behar nuen, baina jenteak esan behar nuen ni. Oskarrek. Bueno. Bai, ni behar jentean naiz. Bai. Urnieta. Horrez daukazue. Deus, familiarik lagun. Deus ez. Aurrekan argian aritu ginen, hortaz. Bai. Bizkat, eta adostasun zabal handia zegoen, Ze, hori txusmarraga eren ingurukoa. Ez, txusmarraga gazka bere gauza, barakaldo dazkan bezala, eta hori, estereotipoak, baina urnieta eta legazpi, agian ez dira heltzen ez da estereotipoak. Badauzkate bat, zugure inguruan bintzen. Bai. Legazpiarrek bintzat bai. Nola da zure laguna, mozu bat dialiko dio mendik. Ibon, majo. Bihotzetik, legazpin ere alda. Ez que beste iburuz barre egiteko, jakin behar lehenengo norbera iburuz barre egitea. Nik ez dut inoiz ikusi izar, oinati iburuz barre egiten adibidez. Joder, ez que mundua implosionatu egiten da, hori gertatzen bada. Zatik ez da sartzen pixka bat ez pare oinatikin. Oinatin kontra. Baina gratuitamente ez da sartuko, zerbait, ez? Osea, gai konkretu bat ilotuta. Ni batzuk urkutz ez eskit, A ver, baina zi, legazpikin gratuitamente sartzen gabit. Ja. Baina oinarriakin. Ez oinati gauza txungu dako. Kuadrillismo a tope. Baina hori ez da berezik oinati, ez? Ja. Zan bezu zerbait espezifiko oinati. Bai. Ez que ez zaitu gurritzen. Ja, ez que igual ez dako, ez? Hor maitasun harreman badago, Eta hor prozesu bat izaten da lakoak apurtzea edo... Ja. Bai, identidade oso estua dukazu, ez? Hori kontua, ez? Identidade kontua. Izan leike. Bastante dogmatikoa bezala, ez? Seguramente. Oso idealizatuta, igual. Atxikipen emozional oso handia, ez? Igual. Zuk ez? Zuk ez? Zuri guz gabitz? Ez aldatu tema. Zuk ez dako zu oinatirekiko atxikimendua? Ni haukat sentimentu ambivalentea. Bai eta ez. Bai eskaria. Bai eta ez. Bai zergatik. Aimar dago, gaur burua beste leku baten dago. Bai, burua, kara odola... Bajauzako. Ez dugu erantzun. Abizatu gabe, Por cierto, zama nun, aldizkariaren roiorekin bukatuta, ametsa izango zen, argiako kide berren bat egiten den aldiro, bera jartzen du arrazoia, nahi badu, arrazoia jartzea bakarrik hitz bat, berandu egi. Hori izango zen... Baina, ordainetan zer aipatuko degula. Bai, bere komertzio edo bere lanaren promoengo dugu. Eta bere herriaz beti ondo ditzegin, ez bada legazpikoa. Hori da. Esan dezala, nungoa, nun lan egin. Hori da, bai, mesedez. Eta bere zaletasunen bat, eta... Eta hori izan da, nola egin ez? Bai, ez dugula erantzun hasierako galdera. Zer da ligatzea edo liaikia? Liatzea. Liatzea. Bai, liatzea. Dala oso abstraktua bezala, ez? Da esatea mon unibertsoa, baina unibertsoa ze. Unibertsoa ze.
Danak abitzen da hor. Ez dakizu limitean ondagoen. Lastan bat liatzea dan edo ez, hori da zure galdera. Hori inoz ez to planteu. Edo 4 ordu zizketan egon, edo gau guztia eta barruko guztia konpartitu. Baina hori da liatu nau, edo lako zerbait, ez liatu de. Ondo tor. Hori da. Eta bako bila zoazenean, ez da? Honek biak ingo zitun. Ez baina. Oiru auskalo zenbat liatu mota ingo zen dituzu. A ber, entzun. Ordu laurdenean. A ber, entzun. Ne duda da, zuk esan dozunean, ni liatu naiz batekin, ez? Bale, baina, kau izan daiteke, imaginau, belarria txupatzea, ez? Edo ipurdian... Hori jazuk, ulertzen duzun, na. Edo ipurdian zaplasteko bat, ez? Bai. Bale, baina zer egin duzu? Zatik oso diferentea dira biak. Baina hori, igual oso... Eta ze pistak emate dizkizu, batak ala bestea, bi adibide horietan, nik esaten bezut bat ala beste, ipurdia ala belarri, ze txupatu doan. Zela? Zehaztapen osoak behar dituzunez, nik esaten bezut belarria txupatu diot ala ipurdia, bata ala beste, esaten bezut ze aldatzen du zuregan. Liatu nahi zela jakinda. Satisfazio sensazioa bezala. Zela kotia nahi zen. Jakitearen plazerra. Nahi guztatzen gauza ikastea. Orduan, zuri azalaren dizdiran arabera asmatu barko nuke zer egon zaren txupatzen. Bale, venga. Hasi banaka. Hanik esango bai edo ez. Zik ez erresango. Oroitu aurrekari penalak, berandu egin, Aimar. Aimar, kastontan Aimar. Dako zu aurpegia ari zarela gauza asko ikasten. Claro. Gauza asko ikasten ari zarelako aurpegia dako zu. Ikusi txupatxosa zela txupaikin dauen. Hori ikusten, no? Bakizu zeinek ez duen ezer ikasi? Edo gehiagik ikasi du? Ikusi zuen. Hori geldi me cago en Dios. Ikusi zuen, mango ezagutzen zuen? Denda? Fruta? Denda. Agian ezaguna egiten zaigu Jomango kampaina. Gare baten egin zen Jomango. Enpresa multinazionalei Mango, baina hori gara ibaten zeo merkatalgune hunditan eta hola, ez? Bai, kate, rollo zara, baina... Ikusio, ez dit... Bai, egia esan... Beste ziren bat hartuko zuen edo, bai. Mundu mailako trontzo hietakoa, eta katalana da, berez. Zea. Pues hilda, bere sortzaia, iaz, hil zan. Mango burua. Epen handia, baina urte betera, eta hil zen Pirineotan, omenditan, erorita. Eta orain, diotenez, edabidek eta hola eta ikerketa ari denez, semearekin joan zan mendira. Hori da, kasu hori. Bakarren batek bultza egin note zion. Bakarren bate hori semea da. Hasta bat itzuli. Hostia, gogoan dauketori. Eta hoen ze demostratu da, semea izan dela. Eta kasualitatez, karo, bera, zan oinordeko posible handinetako bat. Bera eta bere Andre, imaginetzet. Eta, bueno, eso es, sin más, pasaren astea alaitu zidala, albizte horret, haien artean akatzen direnean, beti, ez? Gainerakontzako gozagarri izan behar du, ez? Ui, deia. Laneko deia. Zuzenen entzuten hori da, eta ja mosteko, zate dizu. Horre egin zuten kampaina mangoren aurka, zala, gaztelera zan, baina. Taia 28, estutzen dit txitsi. Bai. La talla 38 me aprieta el... Txotxo, bai, egia. Eta mangon zan hori, Bai, mangoko eskaparatean. Egon nintzen, beste eskaparate baten zerbait gertatu zitzaidan, Gasteizeko mobilizazioan, Palestinaren aldeko mobilizazioan. Horregon zinen? Bai. Baizea. Bai, zube bai? Ez? Eta Carrefour ondotik pasatzean, lertara zituzten... Petarduak. Pintura bolak. Eta salpikatu, zela zaten da, salpikatu... Txipristin du. Zidaten abrigoa, edo gabardina. Edo? Bai. Ez hori, eski eskaparatea aipatu dugu eta... Erakusleioa. Eso. Palestinako greba zitzaiteko zarbide hona da. Ne gustatuko lehitzadeke zure seme alaba izatea. Ez da. Ze ba? Ez da, amari hola gauzak entzutea beti, ez da, pekuliara izango segurante. Gero, no terapian hasi eta listo. Zuliauko zinean erekin. Hostia. Edo ditxarteren eta gero, baki unon dago listoia. Bai. Oin ikusiko dugu, ia gainetik alazpiti zauden. Ez esan. Zuen hori entzuten dugu.
Bai, ez. Ez da entzuten? Ez. Orduan bai. Eta hau esat, oza, besan, ez gabit ja adarra jaten. Adarra jarten? Bai. Ez. Zazuia... Imagino baietz zatotela. Teorikoki. Ezuk esaten baduzu baietz, nik bai, baietz esan. Baldintzatzen nahi zara, erantzuna. Ne esku da borduan. Baina, baietz zatea, gero benetan liekia dago ez. Ez gara liauko benetan, no? Gabit tontako... Oraingoz ez. Zuzenean ez? Oraingoz ez. Oraingoz ez, bizitza luzea da. Izan daiteke luzea. Claro. Zukere bota barrezu bestea menditik bera. Baina, izar, gauza da zango izu. Zure kurrikuluma ikusita, zuak otzu errestazun oso hundia, jenteak liatzeko. Dena delakoa hori, ez dakiz zer den baina liatzeko ez? Bai edo ez? Baleike. Bai. Eta ne kurrikuluma luzera begira ez, baina motzera begira ere antzera da. Orduan, bueno. Ja. Biak errestazun askoko pertsona gela, bidezan zentzu. Ja, hasi ere bada errestazun handiko pertsona. Bai, hori autobusean oloko gauzak esaten dizkete, esan. Bai, asik, Claro. Uruguayen onzenean. Onzenean, errestatzaile lan egitea. Hemen, akebina izan behitzen. Ja, zirkula bizten ari da, horregatik, ja, esan dut. Lau, ni banoa. Hau ondo pentsatuta zegoen, Izar, estrategikoki ondo zabit apuntatzen. Bai, que cabrona. Vale, venga, eso en serio, venga, torce. Zer. Horrengo, barrin diozun galdera bera. Ez, galdera. Asi nazera, erresa zara ligatzeko. Ez. Ez, garatu. Sorpresa, ez? Zu planteatu hau formakuntza da bezala, hemendik 3 astetara, argiaren horrengo formakuntza. Baina esanien horren sustatzaile nagusiei, hor mai nazionalari, pixka bat. Argiaren horrengo formakuntza saioaren parte bat, izango da emozioen kudeaketa. Vale. Eta batzuk ja urduri daude. Ja. Batzuk. Ja. Bai. Ze emozio egin dagotzu arazoa, adibidez. Hori esango dut ikastaroan. Esan barba, ezakit nola planteatuko duten, hasi. Elkarri gauza politak esan, desakratu... Ez da zertan, ez? Azerre baldin bada emozioa, da elkarri gauza zakarrak esatea. Hostiatu... Hori igual, momenturen batean. Kontatuko du. Jarri pelutxezko gauzak eta... Bengoagatik gugarela, joten gara taller horietako batea, eta eskebin, zer komentatu beharko dugu, zer kontatua, gero poste. Kronika ingo du, kronika. Gero sekzioa zuen ikastarako. Bai, hola planteatzen badet, berandu egiri begira, ja merezi du. Bai, igual horrela... Ni hola bizi naiz bizitzan. Denbora guztiot berandu egiri begira. Horregatik dauka zentzuan bizitzan. Horrekonak horra nintzen, batzoki baten bazkaldu nun. Bai? Bai, zai. Eta zein eginak akordatu zinen? Izar. Taimar? Izarrekin. Bai. Ni naiz geratzen den bakarra. Inoz ez duena... Ez gezura askaldu dut. Nire nahien urteetan zer oparituko eta batzoki puta batean eman gintuen. Bai? Zure anaian? Zure oparia izan zan hori? Ez, bueno, zure anaian? Gaindituko zintuzte dandanak, horrek. Zure anaian? Eraman gintuen, bai. Ez egon besterik muskizen eta hango muskizko batzokian. Hostia, zure sistema... Muskiz bakizu zer dan, ez? Herri bat hor... Daukana planta bat? Bai. Landare bat. Hori. Petronor. Petorror. Zertaz eginen. Gu erreza garela, ja adostu dugu, baina Kevin errestaia. Bai, oin errestaia naiz. Oin errestaia dela. Norbait dina zerbitzu baldin baditu, praktikak egin behar ditu. Ditu 6-8 bat, 7 batera, eta nahi duzu landu. Hori da bidalezun mezu puska hori. Indagazio burua saltzen. Indagazio, imaginatu, etorkizuna begira, informazio. Kolektiboak izan behar dira. Taldeak. Alda izan elkarte bat, alda izan enpresa bat, alda izan gazta asamblea bat, alda izan... Palestinako greba zare ginela, eta Palestina? Zer, Palestina... Leituko bazizune... Palestinatik? Mahmoud, Abasek? Ja, hori talde bada, ez? Bueno, aquí esan neko unipertsonalak, kasu enten, baina bai. Ez que, praktikak egiteko, pentsatzen zaitu aldala zerotik eguna pasatzea. Bai. Joder, ez da egit. Nik uste suabea. Konpondu... Bitu, dia dukaten... Lankide batek esan diala ez dakizte, eta nik ez dut egin nahi... Ez. Hau ez da gatazka konpontzailea, nahiz eta gatazkak ere aldi da abordatu. Ja. Gatazkak ere abordatzen dira. Baina ez da hori bakarrik. Kohesioa, komunikazioa, emozioak. Positibotik.
Gero formazioa bai, norbait nahi badu formazio bat, hola bat, taldeen inguruan, zer da talde bat. Formaziorako hau zan perfectoa, eta doan atako zitzaigun. Bai, doan, garraioa igual. Bai, garraioa, bai. Izan daiteke bai, asesoria bat izan daiteke, asesoria da intervenitu gabe, ba, igual, distantziara hio daukagu arazo hau eta distantzia da, zehoz esatea. Bueno, hau dena ondo dago, baina kanpoan hitz egin dugunan arabera, zu, hau da, Jon Mai ezeteko lendeziko urratxa, ez? Bai, Doztu dugu, egiazko bizitza, eta piratena, baizik eta Jon Maiena. Osa, denetari pizkatitea. Bai, nik hori nahi dut. Aztelenetik ostialera lan errutinoso bat, ez dakit, pixu daukanetako. Eta nahi gustatuko lehitzake, imaginatu, oin hilabete pelikula rodatu, bale. Gero fasilitaziotxo bat hemendik, bale. Gero berandu egin egirrataiotxo bat, bale. Hola, gero... Hola, sandando. Bai. Baina gomba zara, Osa, Instagram ireki barko zu, nire palo, txaban. Zure mendibuelten berri eman, zure marka landu behar duzu. Ez da estiloa. Atzo etzinean ibili urumean kaiak egiten. Ba, hain nolak itzu? Instagramen, ikusi dut, zehazki. Bai, nungo Instagram? Naturrezkoalakoa. Bale. Qué bonita. Bai, sin más. Pues ya gauz asko ditezu, ya está. Bai, baina atzokoa ordaindu egin nuen, eskobaratu. Claro, ultrasur. Bai. Pixkat, geratu zait, esatea pendiente geratu zait, emozioak eta batzokiak elkartuta. Hori oso gaiona da, Alguien izen buru, esan daiteke. Emozioak eta batzokiak. Emozioak eta batzokiak. Bai, hola. Legazpin. Parentesi artean. Oinatiko gaixetan, plaza tope zegoen, jende ez lepo, eta gu plazan gedunden, da batzokia ere hor dago. Eta justo, irten zen bikote bat, eskertiarra, beti, pixkat eskerra bertzalekoa hola, ez? Zagutzen dituzulako, ezagunak. Eta, igual, nervioso jarri ziren, ikusi genituelako batzukitik irtetzen, gainera, oraindik postrearen hau... Ezin zutela eskutatu. Zarramarrak aurpegian zituztelarik, eta nervioso zela jarri ziren da, bai, eske, ona torri gara faltzea, eske ja, Bildu eta PNV berdina dira. Baizea. Bai? Ostia. Baizea. Bai, hori izan ziguten. Baizea, zintzuk, esan zintzuk. Gero esako dizut. Ostia, ondo, Osa, galdetu aurretik, hobeto arrazoia ematea, hori beti funtzionatu izan dugu, ez? Horrela zegoen heldu nintzenerako. Nik ez dut zikutu. Haupa, eguno. Osea, ainateko batzoki badaka nola ditu zaio, presoak kalera teatzen dinean? Reinserziorako gaitasun edo erakarpen maila handia. Ez dakit diren rollito horiek edo... Rollito aziren? Angoak, ez ezan? Orliak edo tako jeltzaleak. Tako jeltzaleak, hori. Tako jeltzaleak, agian... Batasun nazionalerako tresna berri izan daiteke, Brian Currin. Estrategia gastronomiko potentia daukate oinatin, Uste dut urrengo batzar bilera horrekin barko genukela oinatiko batzokian. Ja, ez da txarra, Edo zuzeneko manaldia. manaldia. Uri beste berdin zaigu, hauek herritarrak izanik igual. Zuzeneko manaldia. Zuzeneko manaldia. Tako batzuen truke. Hori... Hostia, sartuko agina zirkuitu hortan. Bestela... Gastu. Pasatu gaitezke beste berandugi fanfarrez, no esan, bermena talde hori izango bagina bezala, erreza dela berandugi hori. Eta doainik nahi dugula ari gara bira bat egiten batzoki, eta bere importa zaien hostia txalde batean gure ordubeteko kontzertua. Hori da. Eta gero ze kontzertu emango genuke? Gu. Ez gu, lau mikro jarri, mai bate bueltan eta eman. Bale. Gu. Eta por supuesto, monotemas. ¿Es? Batzoki. Eta takoak. Eta txarra. Zuek zeinekin zabete, Espainiar fascistekin edo Euskal fascistekin? Espainiar fascistekin ez duen esan, fascistekin. Fascistekin edo Euskal fascistekin. Bai. Bai. Ni Euskal fascistekin. Euskal fascistekin? Bai. Zeinek esan zuen hori? Berdin da, aukeratu behar da. Baina hori badakite arroio guztia zen da. Euskal fascista neuz asko zobeago dira, Espainial fascista baino. Ja. Euskal fascista. Mezintzu dira horiek, Euskal fascistak. Bueno, argituko. Beltzez jasten direnak? Biak. Zela biak? Biak. Jasten direla beltzez? Fascistak eta Euskal fascistak ere... Estetika aldetik, bueno... Vale. Osa, ezberdintasun batzuk bat zeuden. Bai. Baina ez hainbeste,
Oroar, beltzez jantzen diren zuriak. Bai, hori da. Eta zintzili, zankartean, zehose partikular da? Eta zuritasun aldarrikatzen zutenek, hain zuzen ere, esango nuke ez diela txurienak. Hor nazketa, bai. Igual euskal fastistak txuriagoak. Seguro. Eta gaina Gasteizkoak izan da, gana egiten duen raskakin, esatizunik. Hori izan du, nola egiten da? Ertzainburuako segurtasunekoak. Pringen zubiriaren, Pringenen azpikoa. Baina, segurtasun, ez? Zailburu, ordea. Uste nun ertzainburua edo zala. Edo ertzainburua, boi. Egia zan, seguruneko ez. Badakizu zer zaigan, ez? Bai, Urriaren amabian... Oskarrek ez, esplikatu Oskarri. Urriaren amabian Gasteizen falangeak. Falange. Edo antolatu zuen elkarretaratze bat. Ertzainek babestu zutela esan dezakegu, edo, zaindu zituzten, eta bitarte horretan agertu ziren euskal fascista batzuk. Zenbat? Bueno, batzuk, Batzuk, dozenaka batzuk. Euskal fascismoa tope do, Bai. Zen hor... argudio trukaketa. Fasisten arteko argudio trukaketa hasi zen, eta argudio trukaketan ertzainak gehien konbentzitu zituen fasisten arrazoiak. Euskal fasistenak pixkat entzun zituzten bi aldeak eta esan zuten ez. Hauek ez, besteak babestuko ditu. Euskal fasismoa eta euskal zipaioen arteko harremana ez duagoa dela esan genezake. Ez? Bai, urbiagokoa. Urbiagokoa, ahosagokoa. Hori da. Ahosagokoa, gure Aritzi Barrak azpimarratu dezaken, ez? Negra zeite etora bingen eta aritzera ematu dute, o iradoki fasista guztiak berdinak direla, bai euskal eta bai besteak, eta kasualidadez emeretzi atxilotu hostiatuak euskal fasistak. Orduan diferentziatzeko zehose... Hori ezkel ligatu ziren, denak antzeko jantzita. Gustatu zitzaian, ez nuen pentsatu, baina aurrerapen gisa hartuta, euskal fasisten artean, lehen enkaputxatuak eta hola, enkaputxatu bitxak esan nahi duen bezala, kaputxa, baina gero arpegia estaltzeko oso mitikoa zen kamisetaren burua sartzen zuen lekuti, hori erabiltzea, o bufa, baina musukoen itzulera. Maskarilla. FP2 edo FP4. Estokean gelitu zirenak, orain... Bai, ez da txarra, jarrita kendo. Uste dute da oso ekarpen ona demokraziaren joko honetara. Bai. Bueno, ondo, ni gauza bat esan behar du, puntualizatu behar du, justo Oskar interpelatu du, baina justo behan aituna zen fascista. Tata uste dut, ondo biziri dago. Ulertuko du, ez? Ez ni nahi nuen esan, espainol fascista... Ez, espainol fascistarik ez dago, fascista o euskal fascista. Bale. Bale, ez que behan aituna orduan fascista da. Fascista zen. Da uste dut orain biziri dago. Ja. Euskal beti hobeto, gainera, nahi gabe edo nahita, ekarri dut audio bat, jarriko izu, eta gian momentu batean entzuna, berzi iruditzen zaizu. Monsieur Le Crep ezagutze duzu, Mitiko bat, eraberri edo abesti bat. Hori bat, adizka berria eta disko aterako laizter, eta hola, eta egin dietu elkarrezketa gaztean. Eta hori bili dira hor kontatzen, eta momentu batean... Liderrak bentsat mierda bat, baina sikira mierda euskalduna. Bai, bueno, hori da igual. Bestela ez da ota Durangoa who take. You take what you want, or you want what you take. Estena honek hemen barrun estetako mine jartzeit. Euskera zindana ez da ota kritikatzeik. Taolagoaz, kalea darra joaz. Ez errezteta itu kontratua firmatu zun gizajoaz. Noa, ustela enborra espalalakoa. Hemen gaztea bada liderra ze mierda teakoa. Begira! Xertu gara! Toma! Elitzen dutatzen. Hainbeste gauza esaten ditut. Gaztea bada liderra, ze mierdatakoa, o lako zer? Bueno, batetik... Aurretik, eskertu aitortzen diozulako gazteari lidergo bat. Bueno, itatuek esaten dute. Egia da, eta gu hemen egunero saiatzen gara, borroka hori egiten, bestela pixkat Espainiarrek irabazten dute, orduan, joder, izan gaitezela, mierda bat, baina behintzat euskaldunak irabaztuko dugunak. Nola dago? Espainiarren eta euskaldunen arteko gerra batanik. Espainia hor, aipatu duzu. Gero, asaltzen dira hauei, zergatik... Ostia, zuk hori askotan... Bai, aspaldiz nien entzun, baina hildoa beti hori da, fasistak eta euskal fasisten rolloa bezala, fasismo horik eukeratzekotan, euskal fasismoa. Eta los 40 a los berrogeiak, zer nahi ez be. Pues bintzat, kaka, baina euskeraz. Beraiek barreiatzen diguten diru publikoarekin, hori da gero esaten diona honek, alde bat badagola, gainerako ustezko lehiakide guztia dira kate pribatuak, eta zuen soldatatzarrak diru publikoarekin ordainetako dira. Baina, bueno, ez baita gauza bera,
belarrian pixa egitea, Salvadorren bertso bat abestu bitartean. Beikio. Ez dizue, ez? Hori liatzerakoan, ere, izan daiteke norbitekin liatzeko, eta dizu, kantai da zu... Gazteako mierda, gazteako kaka hundixena, dako sekzio bat, programa oso bat, espero dut ez, edo sekzio bat, dala, mai gainera, budatzen dute zerbait, imaginatu boligrafoa ez, horrela. Hori da presupuesto eta zera negozioa. Ara, esplikatuko da. Oso simplea da. Daukate ez egidan programa bat, uste sekzio bat izango dela, espero dut. Botatzen dute zerbait maira, demagun nire boligrafoa, eta entzuten da boligrafoa erortzen, ez? Horrela. Eta jendeak deitu behar dau, esateko bere ustez zer bota duten mai gainera. Eta hori da programa guztia. Eta, klaro, asmatu arte, aldira pasatu bihazte, eta, bueno, deitzen du Aitorre, Garrasatetik, Aitor, zure zer da? Arroza, eta, ez, Aitor, miren gazteizetik, zer da, makarroiak erortzen, da, ez, eta horrela bihazte. Euskeraz, ez? Eta zerbitzu publikoa detetzen. Eta €1 da uste duzaria, €1? Ze kutre. Zenbat izan behiko zan zu ustez? Ez da baina hori, soldatatzarrak ikusita. Gero, sekzio horren presupuestua da €0, ez? Edo makarroia, edo arroza. Ez bote botatzen Ferrari bat. Bueno, eta horrela. Eta gazteari buruz izketan, bai honetan bertan egon zela, oren dela, ez da egit, aste bat, bi, egun batzuk, Antxonteieria. Non? Hemen gauden mai honetan bertan. Guri, Upurdien azpien dagoen aulkietan zeita? Eze aski Tornerren aulkian. Horregatik dago mikroberria hemen. Hori, anarkismoaren logoa dauken beste ezkerreta daukaten hori. Arraio irratiko galde de balde, zagutzen duzue? Horko gombidatu izan ziren bera, Ainhoa Vitoria, eta ero Asier, usto da Arrasateko bakarrizketalari bat. Asier K. Ez dakit, izan leke. Iru da matxokoa? Ez dakit, igual bai. Hoi bergakoa, igual bergarakoa. Hori da moto. Moto, hori da. Mitiko moto. Bueno, entzuten ari dela, seguro. Bai. Moto mitiko. Artista. Bai, horreik irurak egon ziren. Ondo, lustre ematen dion gure zeari, Guk ere euskaraz egiten dugu. Edo, behitu belarri janakoei, aurrekan komentatu genuen hemen, noen dela saio batzuk. Uste saiek ere euskaraz ditute, baina ze movida gontzan. Bai, egia. Zer ba? Euskararen maila ez omen dago oso garbi zer den euskara eta zer ez. Depende. Amaritzetatik zenbat sartu behar dira erderaz, euskara izateri usteko. Hori, agien izan daiteke beste lehiaketa bat gaztearako, Por cierto, elkarrizketa horretan badago personajea erderaz hitzaiten duna, Tipo... Jon Gotzon? Izango da. Bueno, euskainol. Hori. Euskainol, bai. Claro. Hori ze egiten du, zizkuntetan egiten du? Euskainol. Hori da. Txilmafian aurretik gainera. Bai, hori da, txilmafian aurretik. Por cierto, argian nahiko txilmafiero agertzen zela, Bai, egia. Bai. Ez que, bueno, ni garaietara moldatzen naiz. Daukitzen naiz. Ja. Beti, bai. Bueno, pues... Behin hau esan da, nik uste dut urrengoa esango dugula, ez? Bai, zer? Bai, ez dakit. Baina, a ber, tengo da zerbait. Ez dakit. Nik bota behar nitunak ez ditut bota. Bai. Ya está. Bukatu da? Eso. Vale. Bukatzen da, bane, egunen. Ja. Nik atera behar dut zerbait? Beso bat. Ja. A ber, gauza bat, ni nabil hemen gestuak egiten, bale? Bai, ez da ez dut ulertu hor da. Bai, ez que normala ulertzea, nik ez dut egiten, nik komunikazioa ez da helburua ulertzea. Baina aurreko duela bi aste uki genuen batzar nazional hortan, horra adostu genuen keinu konkretu batzuk egingo zen ikula, eta ez dituzu errespetatu. Bale, gauza bat, diferentekin dituzu orduan jokozka porrapatu gaituzu. Entzun, baina adostu genuen bebai, gauzak gertatzea, ez direnak ikusten, baina gertatzea. Ni saiatzen ez gauzak gertatzen. Ez da ikusten, baina hor transfondoan badago nola baiteko hori. Egia, arrazoia. Arazo da gaur erlaxatu egi zaudela igual. Torri zara...
Argi dago, zertaz. Barruak ustuta. Nei abstrakzio bidez ez hitzegin, nei gauzak zuzenean eta garbi. A ber, zer. Noiz liatu zinen, horrekin? Liatu? Historia guztia badakizu. Edo aizea... Nei liatzean kontu horrekin ez etorri, ze nei liatzea eta hori esatea eta ez esatea antzeako da. Ligatu, enroiatu. Noiz enroiatu zinen. Atzo? Ja, lotu dituzu ari guztian. Ari guztian lotu ditut, bai. Gaur ulertzen dut dena, bai. Horrein dizaude elainoan. Azpiko ahots bat jarri behar dugu. Robotikoekin. Aimarrek egin du eriotzaren keinuan. Ja. Hori puntori eskatu. Olako gauzak. Oso ondo. Esaten dute, ligatzen dozunean norbaitekin, dala zure, imaginatu zure bizitza, dala etxe bizitza bat. Pertsona, zure bizitzan sartuan pertsona horrek errepresentatzen duela zure etxean etzegoen logela berri bat. Osea, esplikatu nahiz. Igual terraza bat gehitu diozu zure etxe bizitzari. Adibidez, liatu zaena oso argitxua baldin bada, ez? Adibidez. Bai, baina liatu zaen pertsona oso iluna baldin bada? Ja, igual fosa septiko bat. Sotua, edo? Iñaki Soto. Iñaki Sotokin liauza? Liatuko zinateke, Iñaki Sotorekin. Zein da hori? Hori da, oso erantzun lana. Bai, hori Oskarreri azalduko diogu. Zeharka zuri gabita saltzen. Bueno, aldrebez, zuri azaldu eta zeharka. Eta zuzendaria. Argiakoa? Argiakoa? Ez da argiakoa, ez? Ez ahaztu, hau informazio saio badela, humore pizkat, baina... Oskar. Bai, Garakoa. Garakoa. Bai. Urte asko da. Bai. Asko. Ja, eta zuek Martxelo eta Mendirekin? Ala, Iñaki. Soto. Hostia. Ja, Martxelo, konplan risito horrekin badako grazia, eh? Bai. Nei urduritxo jartzen hau. Bai. Uste dut ez zu ez dela bere estilokoa. Txoin, landuko dugu komunikazio ez bortitza. Bai? Galdu nahiz. Ni galdu nahiz, mierda. Barbarka nago zuzer esango eta ea kojonatu nago. Ez que zu esan duzu urduritu egiten zaituela, ez? Urduritxo jartzen hauena, bai. Ezakidan bere itzai, rapaladan itzeiteko zer horrengatik, edo zakit, baina bai. Liatze horietara joan da. Zeinen hartu da? Edoiekin baietz esan dedan bezala, Martxolerekin ez esango dut. Ja. Ja, hasi gara edoiekin, eh? Ja, ez. Edoiek entzuten gaitu oraindik. Bueno. Baukagu bere notiziari. Ikusiko dugu, ez? Edoi gusten zaio guk hemen Epikuro aipatzea, orduan. Epikuro aipatuta geratu da dia. Bai, filosofoa zen, hile egin zen. Bai, Grisierra. Helenistikoa. Mars ere bai. Mars ere bai zer? Filosofoa. Ez bada Mars aipatzen ez da... Vale. Ez que justo Marsek egin zuen... No, Mars no party. Da Katakraken. Ez que justo Marsek egin zuen, behan tesi doktorala, Epikuron inguruko izan zen justo. Bai? Epikuro eta Demokrito. Zuk ezagutze jozu Epikuro eta Demokrito? Bai, pizkatxo bat. Demokrito? Eta ze Demokrito. Bai. Hori zer da, demokraziaren zearekin zeuze dauka? Demokrito esan dezu edaitzen dara? Bai, Demokrito. Ez dakit, deitu da bizena, ez dakit. Epikuro zan, hau ez, plazerra bilatzen zuena, eta mina, eta... Epidural, eta hola horti ator ere. Eta blas. Bai, igual ba. Epikuro minarekin eta epidurala. Epi, ja. Oinala, hora hende gutxi behan liburu irakurri nuen, zoriontasunaz. Kariko izuet, urrengorako apuntitxo batzuk. Epikurona? Bai. Bastante hedonista zan, ez? Baina, bueno, baita, lasaia, ez? Bai, baina hedonista... Neurriarekin. Bai, bertutea eta gauza horrek. Bai. Gero, Oskar, esan desatela, gero ez dugula informatzen, Marx ez zan oso epikurista, ez? Epikurista ez? Bai, baina tesina be buruzin da. Bai, konparatu zituen Demokrito eta Epikuron ikuspuntua bezala. Ez que Marxan gehiago momentua bizi eta... Bai? Bai, zea, hain nide palo, Marxan komunismo etorkizunean eta orduan... Dena planifikauta. Bai, horrako. Ez, baina bere egunerokoan bastante potentea zan, ez? Hori balike. Neko desastre zan, ez? Bai, izan like. Bai, ze zentzutan?
Pues Alboan Angels izan ez balu, uste dut horrek agian ez zuela irongo, eta bigarren zatiko, garren minutura arte, ez zela helduko. Angels eta igual Andria beba igual, monostak ite. Basuen? Bai, Andria, umiak aukiben bebai. Jarri zizkion kornamentak, adarrak, bai. Beren eskamearekin. Hau, aipatu dugu. Marsek. Bai. Gero zen juergista oso zutxue bai. Juergarako ondo, Mars. Komunista, non baite, ez? Komuna, ospatu inbar da, ospakizuna ere bada borroka, ez? Festata borroka garaia da. Eta gero oso nabe bai, ordu asko egunero pasatzeko liburutegin. Hori da. Hori bai pagatzen dira. 30 urte segido. Horra zizitzaion bizarra. Hori. Eta almorranak edo, bai, hainbeste ordu eserita. Marzen almorranak. Almorranak edo, oste gizela esan, ultzerak edo. Arazoren bat zeukan esertzearekin, da igual... Eta naizea? Bai. Nahiko, ezan oso pertsona osasuntxua izan. Ez zuen txura ere. Ziklisten kulotek edo ez zituen erabiltzen. Ez ekan bat ere, kebine dakan aztalaren dizdira hori. Baina bat ere. Ez que zue figatzen bazarete gizon militante irautzaileak ez dira osasuntxuak. Lenin behetzan. Eta nik hemen Euskal Herriera, ez dut izenak ez ditut ekarriko, baina ezagutzen ditudanak hemen, Euskal Herri mailan. Itxura, eskaztuta, osasun gutxirango dutela. Belaunaldi berrietan. Ez, baina nabil esaten, ez da ironia, ezagutzen ditudan jentea, osasun arazoak, bueno, igual dano ditugu, baina batzuk gehiago eta eurak gehiago. Bai, ni preeta garaia, oza, a ber, no esaten da garai horri, a ber. Horrein gaude posteta, ez? Bai. Posteta, ez. Bai, eta. Preteta. Bai. Ba, horko militantzia hola sakrifikatu eta benga eta hor bai, hor ni bat egiten zure zerekin. Estilo txillardegi eta hola. Txillardegi? Ez? Bueno, txillardegi... Ez dut ikusten, bera ondo bizitzan hor gero amaieran donostitik paseatzen. Bueno, bizitza hori izan zuen. Que, por cierto, hemen di bezarka handi bat, txillardegin semeari. Zer seme? Eta bestei, porque ama hil zaie. Bai, paisea. Bai? Bai, Jone Forkada, bai? Jone? Uste baiet, hone astu zait izena. Bai, artista da la pista, bai. Ja. Eta zen gehiago, sakurt, hau esla da, arria eta herria eta aresti bere, ez da pixka eta Marx. Kulturetak... Azalona zekaten, ez? Kulturetek, ez? Bai, kulturetan nik ez ditu nazten beste nik esan duen perfil hori ez da. Preteta, etzan izan pixka kultureta. Preteta, kultureta? Nola? Preteta, pixkat kultureta izan zen, ez? Txillardegi... Ez toka mairu eta horako, baina hori preteta da. Txillardegi, bai. Horren horretzen dut, preteta da etaren aurretik. Ni nengon etaren... Etan. Inside. Horregatik, preteta baino igual eta izan behiko litzake. Bai, preaiete, dolako zerbait. Ez, preaiete... Preaiete izareteke aurre historia ere, bai. Baina... Bai, eta jolasean zegoenean. Bai. Vale. Hor militantzia ere du horta, bai, oso zuntxoa ez zuen ematen ez. Gaizko lortu dut. Laskatenak hor nik referentziak, nahi. Bai, nina bilen esaten da ez dutela emuten, baizik eta badaki ja dituztela sintoma batzuk, en plan... Baina, Euskal Herri mailan eno hitz egitea, zati bestela hemen, adibidez Lenin, noizean behin, erretiratu egin behar izaten zen, eta hilabete batzuk mendian pasatu. Zati, bai, oso jodi dut. Drogekin... Hombre, a ver, gero bizita estresantea, bai, eta nik uste dut ardura asko, bai. Iraultza bat. Kau, iraultza bat egitea oso arduratxua da, gero normala iraultza egin eta urte gutxitera, iktuz batek emate, mono iktuza. Kau, bera, zu bezala, ligauta zegoen. Ligauta zegoen, baina... Ni bastante osasuntxu bizi naiz, eske ez naiz iraultzaia. Bueno, Kurdistanera zoazinen, bai. Hor izan dugu, hor izan dugu. Baina, eskan, han osasuntxua, han bat joan zen, ez? Bat, ara, ez? Etzen hangoa, igual Alemaniako ez tegize. Eta aste bete pasatu zuen, eta ja basi joan, eta pixkat pena bertako jentea horrelako pobre bertan gehatuko zela, eta zen egin zen, sentitze du zuek hemen hola gehatuko zaretela nila, oparotasunea eta zuek hemen. Zuizan zain eskurriztanen. Itxubuketan hostia. Eta Andra horrek erantzun zion. Horrela itzaitute kurduak, haien artean, Es que nuen flowen euen. A ver, es que ya flowen euen, ointze. Otxalan. A ver, joan zen tipo bat, arabirria dizta. Eta hor, penaz bezala, oin zuek hemen gatuko zaete, eta niba no aparatosunea eta hola. Eta Andra batek erantzun zion. Pena zuge mutu guk hemen
askeak gara. Hori. Eta zuzoaz Alemania eta askea izango. Pringao. Hori benetan gertatu zen. Horako gauza bakarrik urgiztanen gertatzen dira. Zu izan zainez? Bertan? Ez. Zer elkarrezketan ere aipatzezu. Bai, nik aipatu egin dut. Bertan egon barik. Ez ematen du sakonki ezagutzen dezula eta esan hostia, Kevin, nola ni Legazpineren ez egon, pasa naiz. Baina, berandu egin, baina argia bat eta nola... A ber, gauza bat. Gauza seinalatzea oso erresa da. Eta nik guztaintzat gauzak erresa egitea. Horregatik da, errestaile horrein. Bai, baitzale edo, baitzaile edo, nola esan dezu? Baitzaile. Ez baitzaile edo, errestaile ez, hemen beste termino bat erabiltzen dezu. Baieskaria. Bai, ez da terminoa, Baieskaria eta errestaile. Hori izango da ogroera, ez? Bai, hori ogroera da. Bueno, esango nuke, ez dakit igual ez. Pegatze jo. Bai, pegatzen dio. Oskar, ogorua zan... Bai, ogorua zan Iñaki Seguela izeneko idazle bat, euskaran aldeuena. Bai, gehien definitzen duna da idazle. Edo zeinak ezagutu duna, esango da idazle. Astean, pertsona batek esan dit, Aimar hori zein da, Iñaki Segurola elkarrizketatu zuen artefaktuan. Berez ez. Elkarrizketatzea besta da izan zen. Bueno, zuen izenion, elkarrizketa bat, ez? Ez ni tertulia bezala. Bueno, tertulia. Bai, solasaldi zan, ez? Solasaldia. Bai. Jode, Pues oize, Otxalan, Ogru eta Brian Currin, horren gure errestaile berria. Bai. Orduan, norbetik nahi badu, nire zerbitzuak, egin atzera, denporan, eta ikusi nire zenbakia, telefonoarena, eta hori, gauza horiek, kohesioa eta gatazka, emozioa, komunikazioa. Gorbernantza, nola erabaki hartzen diren erabakiak. Alde izan kuadrilla bat, alde izan gazta esamala bat, elkarte bat, enpresa bat. Alde izan irrati libre bat. Lehen hildoa saltzen zigun, eta orain dildoa. Produktua. Hain produktua, hori da. Claro, txostena pasazan. Eta bain da, bera. Nik, hainbeste frakasu ondoren, zer zein dana helburua, beste frakasu baten bila joatea. Garaipene arte, Bai, hori da. Eta txarra. Bueno, bai, eman. Zanen nun, Mesier de Krep hemen zaidak haula entzuteko, baina gura zuenean, Ordu bete egin dugu ja? Yes. Bueno, agur. Baina... Horre ere... Adostu genuen amaiera... Baina... Ez da. Norbaitek rola... Adostu genuen, baina ez adostasunez, ez? Ez, bai, hori da, etzan erabatekoa izan. Beraz? Hori da gure gobernantza eredua dalako oso kaskarra. Nahi baduzue autofasilitatu egingo... Kurduek nola maitze dute? Nola maitze dute kurduek? Borroka armatu abitu nola utzi duten, Osea, hasiera eta maiera badute, Bai, kurduek maitasunez, beti. Beti maitasunez. Tu ze, hostia, tío, beti erdien, inoiz hartzen kabroi puta honek, tío. Kabin, tío, zude, tío. Hostia, nada que liado entzako bea bakarri falta, tío, bea bakarri falta. A ver. Hey, yo, man, you coming to the club? Monsieur Le Crêpe is in the town. Everybody wants to come around. He's got that champion sound. Esa ya solako bat non da. I stepping to the ring. Isidro Gaztañaga Hanson bizi. Beude gugan ez daudenak beste kaldala bizi. Bihotzeko batek emanda edo min bizi. Zakiaka denon zaila xike isi. Kendu txapela, burua dantzan jartze jat lowrider bat bezela. Batzu jaztu zaie beste batzui esker daudela. Denbora azkardi joan edadekin. Nastu zaizkit azken aldin gau pasak da gau belak. Pilatzen juntzaizkit espuelak, biltzetut zepelak. Jasotan hau epelak, enaizelako epela. Atzota gauratzetik entropela, ez dau indanetzat trokela. Nolako eskola lako kela, mafela. Buruk ez daukan nahi ezin heldu lepotik. Ustu palanganak eta jantzi berokik. Let's go kid, askatu aize potik. You hear that sound? Monsieur Le Crêpe is in the town. Everybody wants to come around. He's got that champion sound. Esa ya sola
Esan ziten amak aspaldi, zertako hainbeste rima hainbeste esaldi. Labur bildu seme eta esan dena mierda bat dala. Irriparrez esan nion arrazoia zeukala, baino amanik ez det musika ikiten nikite txala. Palos chavales, palas chavalas, parranda zale, martaka zale, notaka palen, botata bale, metele, bokatodi kardinale, originale, pecorino ta guanchale. Dale Juan, dale, ezer berrik ez, por alegrías con mis chiques, ma flow de sickest, soy tan viejo que pegaba en las paredes los stickers, gelditu HT eta nuklearrikez, dale al speaker, keep clean la cuisine, ez dauzu bezelako inor universo guzin, jarri babarrunak egosten sutxikin, da zerbeza freskatzen, ospatzau. El niño chakra y la casia en el building, everybody wants to come around. Beti bizirauten simaurran eba sinking, he's got that champions. Saiatzen nahi da baino zepena ezin din, esaia zolako bat nula. Get the fuck up! Mad combination kanutota keita, arroio Ibsen tale krepe kanuteta keita. Egia esan dasko zobeto nau eseita, urte batzuk baieia ez dauzketela hogeita. 1984 the fucking nine, enaizoitzen oietik jeikitzen on time. Espaldi maiz altxatzen nik ezin goñat iraun, baino alare torri naun. Monsieur le crepes in the town en la city, Donosti titi, mucho guayón, poco graffiti. Herria juntza jogirik etorri jentokitik, diru azkar dijoa gu poliki. Aldatua giro azken bolatan, ta ez dakit nik nolatan. Turista baino txaiago daunago senkolatan, ez da josten olata, ola relato bat nolatan. Hainbeste hotel dauden hiri baten daude hainbeste kalen botata, kola y plata, eneko goia lotu ondo zure korbata. Ezin esan ez dezunik irabazi soldata, parke tematiko baten alkatea zeata, plata y coca, la vida loca, yey. Botalle su vistazo bat Donostiko kalei, mucho madero, mucho guiri, pero poca ley. Mucho gabacho que ha venido a ver a Roca Rey. Lo que no te cuentan de Donosti seguro, quién está detrás de Cote Cabezudo, su lado oscuro. Otra vez, seizagarea, ion eseilek, bastu!